Nire haurtzaroko aberria herri txiki bat da, Obaba. ¿Y tú cómo te llamas? David. ¿Tu padre toca el acordeón? Y él también, es un artista. Umea nintzela, zerrendak egiteko ohitura nuen, zerrenda sentimentalak nire amaren hitzetan. Zerrenda hartan aurrena, Joseba, nire laguna. Eta Josebarekin batera, lehenengo leku hartan, Lubix. Go! Mihar joango dituk. Etorri nahi badek. Erreparatu nire ikorutik. Minigon azkoango naiz. Eta pekatu mortalea. Bagaizki gina. David! Oh! Lagun batzukin etorri nauk. Emango diataian ezaguera nahi baek. Mañana inauguramos el monumento a los caídos. Queremos que toques el himno nacional. Mejor se lo piden a mi padre. Erabakiarekin sartu nintzen borroka armatuan. Azkar erabaki. Josebaren gatik. Etxekoetaik. Beraan egon izan ez balitz. Edo atxaren gana sentitzen nuen gorrotua gatik. Babi. Dena gaitxik, David. Dena gaitxik. Hola, bukazeteke historioa. Eh? Amaiera zorion txuaz. Baina nik ja ez dian nire buruan gainatzen. Prezio oso beltu izan uan denuntzat. Nire zaten. Beti xetitu nauk errudan.